Y pare lagunok hemen gaude bueltan Hearts of Iron hiru esan duen bezala ostegunean hasiko nintzela grabatzen, bale, eta bueno, gaur da ostegun argita gaur ez dakit gaur edo bihar igoko dudan, eta gaudean zer ikusiko dut, baina hemen dago jada. Eta esan nuen bezala, hasiko gara Alemaniarekin kanpaina bat, ea zenbat lortzen dugun konkistatzen Europataz, Europa eta gehiago, aldugu guztitaz. Beraz, hemen hartuko dut Alemania, dekugu nagusi Adolf Hitler, en fin, eta, bueno, hasiko gara, jokoa. Orain hasiko da hemen kargatze, Amerikarrak senman batetan. Eta mapa kargatzen duen bitartean, Adapted History. Ba hori, esan behar dut, bueno, behitu, ja, hasi da, a ber, Decline, vale, jarriko du mapa politikoa, dugu tropak, eta hasiko gara teknologiatik. Ofizialak nahiko ditugu, beraz jetxiko dugu gutxienez bat eta erdi, igual gutxiago, bai, batera. Manpower ez dago gozko, baina, bueno. Vale, batera. Diplomas, a ver, espionajea, momentuz jetxiko dugu. Ba nahikotxo. Igual ez dugu ez talegliko. Diplomazia. Honekin lortzen ditugu 6 puntu, vale. Ba, utxiko dugu lortzeko iruta erdi. Hor, biman ditugu, 3,4 eta investigaziotan 20. 20 investigazio aldi berean, kontuz. Kontuz, ez dela gutxi, ez dela gutxi. Kontuz. Teori, hau, hemen hartuko dugu at least 2, vale, osea, bat, bi, iru, lau, medium tanke hauek irekitzeko, eta lan hemendik gutxienez erdikoak izango ditugu, nahiko ja zozer potenteak direla. Infanterian marinelak eta airbon igual ere, iru, eta lau. Industrian ere, hau, eta hau, radarra ere, eta Lanz, Blitzkrieg dekogu iru, Assault Massive, Infanterian, Assault Weapons, eta brigada, hau, como reinforcement chance, hau, de Warfire, guai investigación liberian kontuz, osea, tela. Guerrilla Warfare ere, guerrillako gudak, guerrillak bete dira nahiko efektiboak eta strategy locket development. Wow. Fight industrian zer gehiago igual erabi dezakegu. Mechánica konbiago ematen digu lau gehiago, uneko lau, hogeita zazpi, uneko lau, hogeita zazpitik da, posti izango litzateke euneko gehia, bospik, bat, tapiku txora bera, eta berrotai, bale, ondo. Eta sortzira, bale, txora bera puntuak gaino, bale. Agrikultur, oran manpower, honetaz, soldaduzka gehiago lortuko dugu, bale. Produkzioa. Hau txeko dugu ja, ametxeko zoian baitago. Hau behar dugu, hau.
hau, hau 0, eta hau fuera. Berazeko 153. Vale, air. Transporte egingo ditugu pare bat. Eta bakoitzan bi. Holan izango ditut aldi berean egiten, bale? Osea, bi, eta hau bukatzen denen beste batekin hasiko da. Eta horan, koste honetatik bakarrik okupatuko dut, linea bakarrik okupatuko du hau izez, eta guztiak biak posituko ditut. Bale, divisioak. Xa gutxienez sortuko ditut infanteria artilleriarekin. Gutxienez lau eta bakoitzean lau edo igual sortzi. Bakoitzean sortzi, malo bilabete. Zematu eta 6 orain dik, vale. Eta sasontxetan, eske transporteak be, momentuz zaket ez da zer dukat, ez dut behiatut lopak, ose, orain dik ez dakit zer dukat antlopaz. Battleship ize bederatxeko eta mazazpi. Eske berrota mazei. Airean, tactical bomber batzuk, interceptore batzuk, ia urte bat, venga, interceptore batzukin. Ja, oran jarriko da, ja, ondo jartzeko, eta zazpi behar dugu. Bueno, nahiko txo prosituko dugu aldi berean. Las primeran, eta orain behar ditugu hemen tropak. A ver, eso da, naval units. Vale, ben garrantzitsu izango da, pausu hau hemen gure eskutan mantetzea. A ver, se dekugu. Submarin, eko flota hau pixkat kakan nahiko txoa dela. Flota hona bi eta bost, bale, hori da flotaz, eta gazkineten dekugu. Bombarderoak eta hauekin, bale, babesa izateko zuzara bakarra hauekin ere, momentuz gudaziko da Polonia konkistatuz, beraz principios. Bale, eta gero mogituko ditugu, Holandia batuko ditugu batera eta hauek ez infanteria. No, ez tengara ez ditugu hemen. Vale, eskarrik asko ofizialak. Jarriko diogu hau. Bai, hau notorriko zaigu. Ditugu eta hasiko gara tropak batzen, edo ondo jartzen. Lehenik eta lerro hau babestuko dugu, eta gero hau ziurazki, holan hau prioritatea dauka. Orduan ditugu guzti hauek alde honetatik eta beste hauek honetatik. Orduan infanteria txeku bat, elementu zatxekuak. Hau garrantzitsua dela, hau ezik, hau fuera. Fuera. Fuera.
hau, atxeku hau, fuera, eta listo. Vale, orduan, orain tropak. Epa, joder, hau, ez dituenak hartzen, osea, guzti hauek. Ematuko dira, hau ere, eta hauek ere, ona batuko zarie. Eta hemen jasiko gara, mendik jasiko gara, tropak banatzen. Alde batera edo bestera. Politika, a ver, tartean. Partition efficiency, plus uneko amar, ize uneko ostori gustatzen zait. To axis. Love internet, inter. Speed. Vale, mendik momentuz ondo. Diplomazia, a ver, akarri beharko denuke. En Austria. Influenziatuko dugu. Austria goratu influenziatu alditugula 3. Portugal. Eta zer da, Yugoslavia, Lituania, Uruguay, ez batuko dut pizkat Italia honek etorriko zego gure aldean. Europa, Italia influenziatuko dugu ere, eta gira momentuz ez. Vale, erotzitugun Italia eta Austria, eta bueno, eta beste bat ez dut goratzen ja. Memoria txarra, ezta, ikusten duzuen ez, nire memoria nahiko kakatia da. Vale, hemen aterako dugu itxasontzi hauek, basteko batuko ditugu. Vale, zoda Poloniarena flota hau. Ez hasieran hemen beharko dugu flota. Txenari dira, here we learn that Japan has. Japón, hori da Asia, Japonia. Vale, Japonia dago, vale. Japonia nahi du gurekin egon. Japonia izango du oso garai expansionista. Balantzen joan gara, gutxenez 3 alde bakoitzean. Biona, ez da? 3 bat 3 bat. Osea, behitu zen bat, ezertarako, osea, bitartan bestaldea ere, bestaltzen joan beharko nintzateke. Hemengoak, hemen ez dugu iaia zer. Hemen ere topa batzuk esploratu beharko ditugu aurrerago. Eta hemendik betik atxeku importanteena hemendik izango dugu. Ez? Non dago beste atxekua? Hain garrantzitsua den
Hemen dago, bale, ikusten dut. Atxekuak hemengoak fuera. Fuera. Hobeto zuen kontura organizatu egiten badituzue, bestela lio nahikotxo izango duzue, edo nire ikuspuntutik lioa izango duzue. Vale, ditugu hauek mendik guzti hauek vale, hemen gutxienez ingo dut lerro bat olan, vale, gutxienez soldadu bat egoteko alde guztietan, ez nezerako ezer fidatzen aliatuetaz, argi eta garbi Alemania naiz, bale? Ezin naiz ezertaz fidatu. Eta nahiko arazo itxelak ditu errekurtsoekin, beraz ez dugu diru asko, ez naiz konturatu horretaz. Vale, ordu bat eta bi. Hemen, vale. Batzen nire bitartean. Lau. Eta mal. Primera. Sukona. Ezkenen gori ez orain harrapatuko dugu eta ez dut hemen ja lerro bat dugula eginda eta aran bada tropak sobratzen diren tropak mugituko ditugu onuntz eta atxekoak egiten hasiko gara, noski. Ez dut horrekin lerro bat sortzen dudala ja Marginon eta Holanda eta Amsterdam, Holanda, Belgika eta Margino eta Luxemburgo inguruan. Vale, primeran lanzuek bi ona eta hemen jadekogu atxeku bat eta hemen intutu ere Danimarka eta horrein nahiko liotxo dago hemen topekin, baina horrein gero jada aztea atxekuak sortzen eta pata pizkanaka zan da produkzioa, balitza zontzien gutxi falta zaile kogu infanteria, egazkinak transportatuak noski interceptoreren bat jarriko digu berarekin bada espada eta aurrerago ingo ditugu tanke pisatuak piku primeran momentu zondo eta hasieran nahiko lasaia, nahiko ona hemen ere atxekoak hasiko gara egiten ez txeku berria berdin zait izena jarraituko eta ingo dugu beste bat zu jarraituko duzu Berlin atxeku ofiziala, belgoz ofiziala, bale zu jarraituko duzu First Corp primera First Corp eta zu berria beharko duzu eta berri hori jarraituko du hau
Vale, zuk jarrituko duzu Second Corp, Second Corp, Second Corp, Second Corp, eta berria beharko dugu. Berri bat, ona, zuk jarrituko duzu hau, garrena, badaude? Badaude. Esto de denak. Hirugarren korpa. First Army. First Army. First Army. Comor. First Army es hau. Third Corp. Hirugarren korpa, ondo. Hirugarren korpa, eta ez da ekertzen direnean ere, 3 eta 4 uste dut izango direla. IZ desaprobetxatua. Vale, hola, eta hor, primera. Ez da ekertzen direnean, bueno, bitarten, konen naiz. Lai bezatera, hirugarrena. Listo, eta honekin hauek badaude, onarte. Asko falta da ikusten duzenez, neko lerro luzea dugu hor. Bitartean, hemen, jarriko dugu bat, jarraituko du beste bat, jarraituko, ez, oso eran dago, ez da beharrezko. Eta zu jarraituko duzu Bintur. Primera. Laugarren korpa. Laugarren korpa. Laugarren korpa. Laugarren korpa. Vale. Zu, este bat. Jarraitu. Neri. Bost. Esto es un lado, ¿está? Posto. Primera. Ahora se agarra en corpa. Se agarra en corpa. Se agarra en corpa. Se agarra en corpa. Su lado. Agost. Esta da saspigarra en corpa. Izango ditu gustor lau. Saspi. Primera. Eta zu. Second. Oda bigarrena. Primera. Vale. Listo. Ondo da gauza. Eta gutxi gora bera ja, hemen usteko momentua heldu zaigu. Ez dago benetan lehenengo saioa nahiko flojo. Nire kontura ziorazki jolastuko dut pizkat. Hau pizkat aurrera eramateko. Horrenik 36an gaude. Beraz, denborazko du aurretik. Eta lasai, pizkanaka, hau aurrera egingo dugu. Atako dugu bat. Eta atako dugu bat. Eta bestea. Kontxo ja. Eskerrik asko. Hemen. Ezin dugu horatera. Vale, hemen. Eta mendik ona. Hori. Hau izan da gaurko saioa. Espero duzuen guztok izatea. Guztok izan baduzue. Badakizue. Eta ezaztu pasatu The Prodigy, The Patch. Eta Garinfernuko
kanaletatik, description utziko ditu dala, eta ere nire Twitterretik, nahi baduzue, Twitterra ere description utziko dizue dala, eta, bueno, hori izango da gutxi gara bera gaurko saioa, eskerrik asko, eta horrengo arte launok, aio!